Peio reparaz. Jon Maia, zer moduz? Ondo. Bueno, hemen batzutan egoten gera elkarrekin, ezta? Baina gaur okazio berezi bat daukagu. Bai, tokatu zaigu maiz, azken garaian, azken urtetan esan dezagun. Gaur hemen okazio berezia, bai. Bai, bueno, hemen daukagu okazio berezi hori, hemen daukagu aitzakia berriz ere elkarrekin egoteko, eta zeinen ederra izango den, ezta? Zuen bigarren lana, zetaken bigarren lana, bueno, zer moduz edo zer, gustora zaude? Oso pozik, oso urduri gogoz eta ilusionatuta, hemen ja gauza berriak dira niretzat, olako mobidak eta badakizu, saltxan ibiltzen gara, eta gaur hemen zurekin disko berria orkesten, eta oso pozik nago. Etzera gelditzen, kantu berriak egiten, bueno, hemen daude kantu batzuk lehendik egin dituzunak, ez da, azken hilabetetan, eta okerrez banago 3 kantu berri, lan ontarako propio egin dituzunak, ez da? Hala da bai, lan oso berezia, nire bizitzan, eta erabat, konfinamenduarekin loturikoa, eta aurten gertatu izaizkigun gauza guztiekin loturiko lana, eta oso berezia, bai, urtetan nirekin eramango dudan lanan ikuste. Zer modu zaude, personalki, egoera hontan, egoera berezi hontan, zer modu sentitzezera? Egia esan nahiko ondo, asko zokerrago naizea aurten. Bai, bajoiak ere izan ditut, denok bezala, suposatzen dut, denok bezala. Eta, baina orain egia esan oso pozik. Gogotxu, kontzertuak ematen hasiak gara, eta ez dakit disko berria, besti berriak, jendeak zer esaten duen, eta gustatzen zaizkien ez, eta saltxan, eta hori poztekoa da. Sortzaile egon zera, atera zaizkizu gauzak. Bai, zure parera ibili naiz. Sortzen, ez dela gutxi. Bueno, ez da gutxi, bueno, gaur hemen entzungo ditugu kantu berriak, gure lagun guztientzat, komentatuko ditugu, pixka bat zure burutazioak, nondik sortzen dituzun gauzak, kantu bakoitzaren ezaugarriak edo historiatxoak ere bai, eta konpartituko ditugu, okazio berezi bada gaur, eta egun polita da, eta momentu polita, eta beti zure azkenengo sorkuntza erakustea, ez da, beti da ilusio bat. Noski. Eta orduan, honena izango da entzuten joatea. Hastea, noski. Saltxan sartzea. Eta entzungo dugun lehenengo kanta, izango da Hitzeman. Bai, hau ja ezaguna. Ondo iruditzen bazaizu, jarriko dugu, eta gero, komentatuko dugu pixka bat. Bai, eman. Herriz, hortxe. Bat orain, gorde bagenitu doan zirenen. Orain maite zaitut gehiagotan, elkarri esatea normala izango dela. Hitzeman del cim del riu és sent que creix a poc la pluja. Si ens enganxa pujant contra corrent ja ens ho farem. Del plor de tantes ànimes que s'han sentit perdudes, creix la llum del fons i esquerda el cel. Hitzeman, momentu hau betiko oroitzea. En la nostàlgia del record hi ha un demà, hi haurà sol. Hitzeman. Ez dakit, gauzak nun utzi, hemen gaude inguratuta, asuntoz, begira, hau ere, daukago momenta arte hemen egingo dugu zozketa bat bukaera daño geldituz, ez bakarrik bat, baizik eta 5 zozketa egitekoak gara, asunto honekin orduan hori bukaera aldera egingo dugu, tirando para el final haremos un sorteico y así, que es que me han dejado aquí cosas, estoy todo, no sé ni dónde dejar los cascos, así que quedaros hasta el final. Bueno, bollika hauan bezala, sorpresa bukaeran. Noski. Premia bukaeran, txokolatea bukaeran. Aguantatzeko, jendiek aguantatzeko. Bueno, Hitzeman, Peio, hemen nik hau entzun da, pare gauza behintzan, nabarmen etortze zizkit burura, batetik kolaborazioa dago kantu honetan, ez da? Azteko, zertazoa kantu hau, zen izan zure inspirazio iturria, ze heldulekutik abiatu zara Hitzeman? Bueno, azkenean ez zeinen ederra izango den diskoaren izena da, badakizue abesti bat dago, zeinen ederra izango den itzenekoa, ez, gero jarriko duguna. Eta baina egia da guzti horretatik, une hartan zeinen ederra izango den sortu zen unean, mezu positibo baten behar hori zegoen horrez. Baina gerora luzatu zen eta luzatzen ari da, are gehiago asuntu hau eta ideia zen pixka bat
zerbait ateratzea, ez? Modu batera bestera, gertatzen ari zaigun guzti hau kanalizatzea, ez? Eta buelta bat ematea eta erabiltzea hori hausnarketatxo bat egiteko, ez? Egora hontatik abiatu zera beraz, ezta? Hori da. Covidaren bai. krisi kolektibo, sanitario, personalak ere pentsamendu barne mundu hortatik. Bai, frenatzeko, gelditzeko eta hausnartzeko tarte hori behin hartuta, esan, joder, honek kriston hostia eman digu, geldiarazi gaitu modu batera da bestera, baina horrek ez dauka zertan txarra izan beharrik, ez? Bueltatu gaitezen, bueltatzen den normalitatea, baina ez da dira normalitate hori bueltatu, baizik eta sor dezagun berri bat, ez? Erabili dezagun aukera hau normalitate berri bat sortzeko, ez? Eta agian, bestiak dioen bezala, haizu zergatik ez, geure ingurukoi denbora gehiago eskaintzeko, maite zaitut errazago esateko, eta alakoetarako, ez? Eta nik uste dut aukera polita dugula esku artean, ez dezagun galdu, ez? Krisiak aukerak izaten dira asko, ez da? Bai, askotan krisiak aukerak izaten dira, dirudunentzat, ez? Orduan, guk behintzat geure esku ditugunak aprobetxatu ditzagun. Gu bezalako ameslarientzat ere, bai, ez da? Bai, mundu zarra kolokan geratu da, eta mundu berri bat zuk irudikatzen duzu hitzeman kantu hontan, ez da? Bai, saiatzen gara behintzat, bai. Oso ondo. Bai. Eta bestalde, esan dugun bezala hor kolaborazio bat entzun dugu, eta beste hizkuntza batean. Bai. Nondi dator hori edo zer da hori, Peio? Hori da Josepen ahotsa, Josep Monteroren ahotsa da, nik ikaragarri miresten dudan tipo bat, Katalunian Okes Grases taldeko abeslari eta abestigilea. Eta tipoa da melodista ikaragarri bat, eta Okes Grases da Katalunian da kriston taldean. Eta izu, horre egin nahi nuen zerbait berarekin, eta aukera hobeagorik genuen aurkitu, lehenengo konfinamentua bukatu zela, dei bat egin nion, eta izu, joan naiteke Kataluniara, joan nintzenara, Muntañola izeneko bik alboko herri txiki batera, eta han izan ginen, elkarrekin idazten, eta ez da gauza makala hori, esperientzia politia izan da oso, bai. Oso kolaborazio zalea zera, ez da? Jende askorekin egiten dituzu, gauza partekatzen dituzu... Bai, kolaborazio talde bezala ulertzen diren kolaborazio horiek ez hainbeste agian, ez esan ditut ez du egin kolaborazio bat, Josepekin beste bat, zuk ondo ezagutzen duzu proiektua barrutik, orduan badakizu jende askorekin egiten dugula lan, ez? Eta kolaborazioak horrela. Hori da, bai. Sormen aldetik nik uste dut ezinbestekoa dela, sortzaile ikaragarriak daudez etaken inguruan, ez? Sortu dugun mundutxo horren inguruan, eta denek dute ikaragarrizko ardura, ez? Rollo egiten dugun gauza guzti horietan, ez da sortzaile asko eta kolaborazio asko, bai. Igual barru kolaborazioak. Bai, eta igual ez dizut esaten beste disko baten barruan edo, baina zuen belaunaldi eta gazteagoen artean bai ikusten dela oso rollo ona, eta asko bata bestearen proiektotan parte hartzen dezute, kantuak egiten dituzue, elkarrekin partekatuta, eta nire gaztetasun zarkitutik horrek atentzioa ematen dit, ikusten dut zuen euskal musikaren olatu berri horretan ezaugarri bat bezala, zuen arteko interesgarria da, zubi hoiedanak. Esan nahi dut, zu medio ere, nik adibidez ETS-erekin lan asko egiten dut, zuk ere egiten duzu, ez, ETS-erekin, eta, bestelako proiektuekin, ez, eta nik uste dut oso interesgarria dela, azkenean herri oso txikia garelako, musika geure musika industria ere txikia da, indartsua eta sendoa bada ere txikia da, eta nik uste dut ezinbestekoa dela elkarri babestea eta denontzat ona delako euskal talde batek arrakasta izatea edo eta muga bat edo beste bat apurtzea, ez. Bai, ez dezutela elkarrekin konpetitzen ere, baizik eta lagun bestela ikusten dezute bata bestea, ez lehiakide bezala edo merkatu ikuspegi hortatik, ez da? Hala behar du. Neri behintzat ala ematen dit. Hala behar du, ez, eta bageunde edo bagina bestelako superindustria bat, ez berdina litzateke, ez, baina gu oso herri txikia gara, nazio txikia gara, eta estatu txiki bat izan nahi bat dugu noizbait, bide hortatik jo beharko dugu, inongo zalantzarik gabe. Bueno, hitzeman, eta hitzemanekin sorpresatxo bat daukagu. Hemen lagun bat agertuko da hemen, zure proiektu honetan bere partea duen lagun bat. Lagun berri bat ikusten ari nahi zenez. Luis, antza, bai. Bideoklipean parte hartu duena. Luis Vidal, hitzemanen bideoklipa grabatu eta muntatu duen orain ja laguna. Mezu bat bidali digu, eman. Eta orain entzungo dezu, gure denekin batera.
Hola a todos, mi nombre es Luis Vidal y he sido parte de Hitzeman, el último proyecto de ZTAC. Lo primero, dar las gracias a todo el equipo de ZTAC por la acogida y hacerme sentirme como uno más de la familia. Luego, muchísimas gracias a la gente que nos abre las puertas de su casa. Para mí esto ha sido una experiencia súper bonita y un aprendizaje personal. Ver a gente que a pesar de la situación que estamos viviendo todavía mantengan esa sonrisa y luchen por volver a esos recuerdos, por volver a esos momentos bonitos, me parece súper especial. Creo que el vídeo llama mucho a la reflexión, a que volvamos a sentir más, a que estemos más presentes con la gente que nos rodea y eso, dar también gracias a toda esa gente que nos ha enviado vídeos de momentos especiales que han vivido estos últimos años. Creo que hay una recopilación súper bonita de momentos tanto íntimos como divertidos. O sea que si todavía no habéis visto el vídeo, nada, eso, lo tenéis en YouTube y os recomiendo que lo veáis. Y por último, la pregunta que tengo para Pello es ¿en qué momento entra la parte audiovisual en tu proceso creativo? Un beso a todos. Bueno, ahora haga su caldera. Joder, Luis, maravilla. Pues te respondo a ti, Luis, ¿no? Jonekin hitz egin beharrean berriz. Jo, no sé, primero de todo un placer y decir a la gente también que, bueno, acabáis de ver a Luis, que no le pondríais cara, evidentemente, ¿no? Puesto que él está detrás de la cámara, pero es una persona de esas que, bueno, en un proyecto como ZTAC nos hemos encontrado con un montón de gente, hemos topado con un montón de almas, ¿no? Y es una más de esas maravillosas sorpresas que te llevas, ¿no? Un tío que bueno, que no conocíamos de nada y al siguiente día estaba durmiendo en casa, trabajando como un campeón a full con este proyecto, con Hitzeman, que es lo que le tocaba y la verdad que, ¡buah! Agradecidísimo estoy de que me haya tocado, pues, trabajar con él, ¿no? Una auténtica maravilla y, bueno, muchísimo del espíritu que podéis sentir con Hitzeman y que es palpable que al menos a muchos de vosotros os está gustando, ¿no? Es por su culpa, ¿no? Entonces, gracias, Luis, por mandar este vídeo y gracias por ser parte también de esto, ¿no? Y bueno, me gustaría aprovechar para decir también que Luis también participa en dos planos secuencia que vamos a sacar con 2 de las nuevas canciones también. O sea que es un tío que de una u otra forma también ha venido para quedarse, ¿no? Y es una gozada. Y en relación a la pregunta, que no he respondido porque no, quería decir que sí, en ZTAC ha cambiado también mi relación con el audiovisual, ¿no? Antes el audiovisual era un marrón, por decirlo de alguna forma, ¿no? Ya llevo unos cuantos años en el mundo de la música y al final era como, tú haces canciones, es para tocar conciertos, tal, pero dicen, hostia, hay que hacer videoclip. Ah, vale, pues hacemos un videoclip, ¿no? Y ahora es muy diferente. Ahora lo hemos traído al primer plano totalmente, el tema del audiovisual, y estamos trabajando en que todo, absolutamente todo reme en la misma dirección, ¿no? Y Hitzeman yo creo que es un claro ejemplo de ello, ¿no? Vídeos que habéis mandado vosotros, los fans también, y vídeos que hemos grabado con Luis y con la dirección de Irache, pues han hecho han hecho elevar a la canción a otro nivel, ¿no? Entonces yo creo que en este momento en la canción y el vídeo se empiezan a gestar al mismo tiempo ya, prácticamente en el caso de ZTAC, y no te diría que en algún caso no es la idea de un vídeo la que motive una canción directamente, ¿no? Gracias, Luis, un abrazo. Máquina. Osondo. Garrantzi berezia ematen dizue bideoklipei, ezta? Bai. Orain arte ikusi dituguna oso landuak, baita ere horre izan dezue lankidetza zuzendari konkretu batzuk, kanpotik ekarriak ere bai, behar bada, Arbizuko zure herriaren parte hartzea askotan ere bai. Bai. Garrantzi berezia ematen diozue. Bai, zuk ondo dakizun bezala identitatea berari ere, eta izu zergatik ez, Arbizuko aktoreak geure ikusentzunezko lanetan, eta gainera maila eman dute denek, orain arte, gauza handia da hori guretzat, eta hildo hortatik joko dugu ikusentzunezkoari garrantzia handia ematen jarraituko dugu, eta
Eta aldi berean, saiatuko gara, herriak aguantatzen duen einean, arbizuarrekin lanean jarraitzen bai. Nafarrako Hollywood txikia. Hori, ingo dugu noiz baitalako. Far West. Hall of Fame olako moduko bat arbizu. Sakana. Bueno, hemen honekin guztiarekin batera, jendearen mezuak ere baditugu, edo galderak. Galderak hori bai, badakit. Ez ditut irakurri, baina... Hori da, orduan nik irakurriko dizkizut. Tizkidazu utzi irakurtzen. Egin behar dugu hau naturala dela. Natural. Eta gainera ez dituzu ezagutzen benetan. Ez. Horregaitik ezin dituzu jakin aurretik. Orduan nik esango dizkizut, Peio. Lehenengoa gazteleraz da. Bueno, bai, gazteleraz jarrituko dugu, ja hasi zeran ez lehen. Peris firmatzen duen batek esaten digu, haréis más canciones en la que colaboren grupos catalanes. Hostia. Bueno, oye, zaila da jakitea, baina... Who knows? Es buena la pregunta, quiero decir, es interesante porque al final ahora de repente hay un montón de gente en Cataluña que nos escucha, ¿no? Y es curioso. No sé, a mí es una lengua que siempre me ha gustado muchísimo, siento también una conexión con el país y creo que es algo muy interesante. Además tengo relación con varios grupos más, aparte de con Ocas Grases, y me encantaría, la verdad que me encantaría seguir trabajando con gente de allá y, ¿por qué no?, hacer otros temas en euskera y en catalán que, bueno, ha quedado demostrado que son muy compatibles, ¿no? Beste galdera bat, Peio. Kuarentenan zehar sorturiko abestia dira, iratik galdetzen du. Bai, asko bai. Urte osoa ibili gara lanean, eta azkenean... badakizuen bezala zeinen ederra izango den sortu zen kuarentena erdian, eta hortik aurrera hildo hortatik jo genuen, ez? Eta egia da, asko horrela izan dela, asko kuarentenan, eta kuarentenan ez bada, bueno, pseudo askatasun honetan, eta ez, aurtengo urtearekin berezitasunean. Diskoaren hildoa hori bera da, hortik doa diskoa, eta bai, aurtengo hausnarketak dira, noski. Ez aiz geldik eotekua. Olbidu. Urrengo kantua entzungo dugu. Eman. Aurikularra jarriko ditugu. Bai. Eta urrengo kantua izango da zer geratuko da azkenean. Bai. Ia ba. Kafes neotza, aparraren argazkia egiten oztua. Ta zure irrifarra, pantailari begira, betirako galdua. Zer geratuko da azkenean, zenbat hotz kabitzen zaigun egu berrian, mezu puta bat bitzarro xartean dantzan. Zer geratuko da Peio, zer geratuko da azkenean? Bueno, aldero nada, ez? Nire buruari egiteko, orain. Hostia, harrapatu nagoenek. Ez dakit, hori da bera, ez? Horrexegatik abestia, ez? Zer geratuko da azkenean? Ez dakit zer geratuko da azkenean. Abestia dira erantzunak. Bai. Abestia geratuko dira azkenean. Azkenean abestiak, igual bai, horrezan duzu, ez? Zalantzetan beti, esan nahi dut, egun puta guztia mugikorrarekin gaude. Pantalla aurrean, elkarbanatzen ditugu momentuak ere pantailaren bidez izaten dira maiz, eta egia esan galdera hori da, ez? Zertaz horituko gara, hemendik hiltzera guazenean, ez? Hil baino ordura orden balenago, ez? Zer izango dugu buruan, ez? Hori, mugikorrarekin ez dakit non, edo eta selfie bat ez dakit non, eta hori da bizka galdera, ez? Eta bideo horretan bai, abestiak idazten, eta saiatzen, ez? Desengantzatzen
atzo izan nuen rekord bat, ikaragarria, etxera heldu nintzen gaueko 10:00 aldera, eta ez, 9:00 aldera, eta mugikorrean begiratu, eta eguneko erabilera izan zen 40 minutukoa, 40 minutu baino ez, mugikorrean. Zuretzat, rekorra ikaragarria. Gero tema da, orduan hasi ginela bueltaka, hemen handikatzean dabilen jendearekin, aizu hau egin behar da, ez da gizte, eta ohera sartu nintzen 4 orduko erabilerarekin. Ja, izorratu zen un rekord politori. Bai, eta hala ere 4 ordu mediati bera, Etera kontu. Triste da, bai. Nondik abiatzen zera, Peio, kantu bat sortzean? Badakigu formakuntza ere asko zaintzen dezula, Londresen ari zera, ikasten, kantuak nola egin, nola sortu, teknikak, iturriak, asko zaintzen dezu hori. Nondik abiatzen zera, ez dakit kantu hontan konkretuki, baina bestela kantu bat, idea batetik, albiste batetik, pentsamendu batetik, sonido batetik, irudi batetik? Askotan, lehen banuen, beti bide bera jarraitzeko ohitura, abesti bat sortzerak orduan, eta gaur egun, han shake the tree esaten digute askotan, dela, hartu zuaitza eta mugitu, eta ea zer gertatzen den, eta zuaitza mugitze hori da, batzuetan, zu esan duzuna, haizu doinu batetik hasiko naiz abesti bat egiten, ping, zarata bat entzun kalean, hori bera hartuko dut, igual grabatuko dut, sampleatuko dut, egingo dut dena delakoa, eta hortik hasiko naiz eraikitzen, eta gero ja, edota melodia batetik, edota albiste batetik, zu diozun bezala, ez dakit. Garrantzitsua da zerbait detonante bat izatea, ez ideia bat sortarazten izuna, baina uste dut oso garrantzitsua dela, eta azken garaian asko egiten dut, eta, asko ez beti egiten dut, eta puntu bat heltzen da non, benetan galdetzen dion nire burari zer transmititu nahi dut, zein da besti honen sormen intentzioa. Hau da, orduan sortu den hau kenduko dut, hau jarriko dut, bestea saiatuko naiz pertsonari hau sentiarazten, eta oso argi dudanean zer sentiarazi nahi diodan pertsonari, orduan hasten naiz erabakiak ondo hartzen edo behintzat ziurtasunez, eta nik uste dut hori hortan formakuntzak kulpa handia duela bai. Interesgarria. Hemen ere badu mezu bat zuretzat propio, ez dakit ezagutuko desun ikusiko dugun persona, Joseba Raskin. Zerbait bai. Ezta? Bai. Peioren lagun eta lankide bezala, tokatu izan zitzaidan, zetaken sorrera bizitzea, ez? Plazerra handiz bizitzan nuen momentu hori, lagun batek, ez? Erabakitzen du proiektu bat hastea, eta, bere heldutasun puntuan dagoenean, ez? Ikustea, berak barruan duen hori ateratzeko gogoa duela, ez? Eta lehen momentutik ez ikusten da, ez? Elektronika, euskaraz abestea, eta, zerbait oso berezia egin behar duela ikusten da, ez? Eta Arbizuko herriko kale nagusiko bajera batean sortzen den proiektu den horrek, jankia berak ere baduen kontzeptu horrek ekartzen dituen, emaitzak edo, argi daude, ez? Azkenean, hasieran berak pasatzen zizkigun soinu txiki horiek, zertan bilakatu direnez, errepidean bezalako abestietan edo hitzeman bezalako abestietan, pozgarria da, ez? Pozgarria da, ze esan bezala, gu oso txikia gara, Arbizu oso herri txikia da, kuadrilan 10 gara, oso jende herrikoia gara, baina aldi berean ere oso ambiziosoa gara, ez? Eta hori isladatzen da, ez, proiektu honetan. Joseba Raskin, zure laguna, zure kuadriakoa, zure bizitzako persona bat, ez da, esango nuke behar bada, ez da Peio, eta zetaken proiektuko pieza garrantzitsu bat ere bai. Taldean egiten duzula, aipatu du herria, aipatu du etxea, aipatu du kuadrilla, aipatu du lagunak, zure lan egiteko modu hori, hastapenetik ezagutu du. Bai, nik buruan dut, ez da, ni Londresera joan nintzen lehen aldian, lehen aldian, etzen lehen aldia Londresera, baina bai ja masterra ikastera, eta hor bai izan zela, halako batez, talka bat izan zen igan, eta gertatu ziren, gauza asko ez, modu batera da bestera, nahiko eraldakorrak, eta jodegia da, heldu zela puntu bat, non, bueltatu nintzen Arbizura, lagunekin, berarekin nengoen, Josebarekin, eta aizu, sanien Josebari, uste dut, bendeta bukatuko da.
Momentu importante bat, ez da? Bai, erabakia, hartua genuen erabakia ez, eta izu, bendeta bukatuko da. Ja, bombazoa botan dion Josebari ez. Lehenengoa izan zen, lehenengoa ez bada, hau jakiten, eta bere erantzuna, hola. Zuk uste zen un misil bota zenula, eta beretzat izan zen gezitxo bat. Bai, Josebarentzat izan zen, espero zuen zerbait, argi oso evoluzio normal baten ondori bat. Berarentzat zen bomba bat izan, inolaz ere, eta niretzat zen ura ikaragarria, ez da. Eta tema da, Josebak ikusi du nire prozesu guztia, ezagutzen hau, nire gauza asko ezagutzen ditu nik neuk baino hobe, ere ez, gauza honak eta txarrak noski ez, eta berak egia da ikusi dula hasiera-hasieratik, bizi izan du hasiera-hasieratik, eta gaur zu eta ni hemen disko hau eskuartean egotearen kulpa handia, berak kulparen parte handi bat berak dauka ez, eta Joseba da Zetaken parte izan da erabat, Zetaken parte da erabat, eta espero dut Zetaken parte izatea erabat urtetan, ez? Eta nire bizitzaren parte izatea, baina beti, ez? Hori espero dut. Iruditzen zait zuretat oso importantea dela zure kriu hori eta zure jende oso hurbileko intimo hori zurekin egotea profesionalki ere bai, ez da? Bai, niretzat oso garrantzitsua da, baina egia da maiz zaztu ere egiten zaidala, eta hori zaindu beharra dago, eta nik uste dute horre badudala zer ikasi. Hemen ere badu jendearen parte hartzea, galderak, eta esango dizut. Zer da batez ere transmititu nahi duzuena disko berriarekin? Galdetzen du Nereak. Nereak, hausnarketa bat, hori da ideia, ez? Hausnarketa bat egin. Begira, libretoa irekita, diskoa irekita libretoaren portadan hau azaltzen da, zer aldatu du 2020ak zugan. Eta hori da pixka bat diskoak pentsarazi nahi duena edo sortu nahi duen pixka bat debate hori, ez? Eta hortik doa ideia, aizu, hauen kriston movida pasa zaigu, eta aizu, zer egingo dugu, ez? Hobetzeko, aizu, argizpi bat izan nahi du disko honek, eta aldi berean hausnarketa ara bultzatu, ez? Bigarren galderare pixka bat ari hortati doa, eta disko berria lehenengoa bezain beltza izango da. Beltza, pentsatzen den nahi duela esan. Iluna edo, ez? Iluna, ametsuk. Oso iluna zen lehenengoa, eta bigarrengo hau ezain beste. Ez. Zetak oso proiektu bizia da, eta sorben intentzio global bat badu ere, oso eraldakorra da, ez? Eta gertatzen zaiguna islatzen da argi eta garbi hor, gaur gauean argitaratuko diren abesti horiek, duela oso gutxi idatzi ziren, orain ari dira gertatzen modu batera da bestera, ez? Eta hori da Zetak oso biziri dago, eta orduan lehenengo oso iluna zen, bigarren hau ezain beste hirugarrena, nok daki, ez? Orain egan egingo dugu pixka bat. Hau ere ezaguna. Izan ginen desastre bat, iparrik gabeko mapazar bat, zunigan tanizugan. Zirriborro bat, deskarte zikin bat, laboaren horrietan belainoan, galdutako hitzak, baina itxasotik ikus mugetara. Izan ginen kaos hutsa, 80 bibala, ibilbide gaiztotua. Akorde minor bat. Bueno, kantu hau ezagutzen dugu, ezagutzen dute zure jarraitzaile guztien noski, behar bada igual nahi baduzu esplikatu nondi datorren edo nondi sortzen den kantu hau. Abesti hau aurtengoa da ere, asuntoa aurten badakizue gaztea
Gazte irratiak 30 urte, bete dituela ez, geuri irratiak, eta tarte, guk gaztearekin harreman sendoa dugu, azkenean gauza asko egiten ditugu elkarrekin, eta... Hiru sari handi irabazi berrizera, aurreko astean. Aurreko astean. Bai, oso pozik horrekin, baina are kontentuago, Euskal Herriak badituela orain sari batzuk, badugula geure euskal musikan faltatzen beste pieza bat ere ez, eta horrekin ere pozik. Eta irraterekin dugun harreman horretan, izu ospatu beharra zegoen modu batera edo bestera, eta abesti hau hor sortzen da ez, elkarlan horretatik sortzen da ere, ez dira gutxi 30 urte, referentzia izan den irrati bat, Euskal Herrian, euskaraz, esatariak euskaraz ari zen diren irrati bat, non denetarik entzun daiteke, baina euskal musika ere, eta nik uste dut hori, gorde beharreko zerbait, eta ospatu beharrekoa ere, 30. urte hurren honetan ez. Eta hori ospatzeko, hemen bada historia bat, bikote batena ez, non arrisku batzuk hartzen diren, eta arrisku horiek hartzen direnean, ondo atera daiteke, gazki atera daiteke, eta abesti honetan nahiko emaitza ambigua den arren. Hor, pixka bat pentsatzen jarri zera, Bai. Zenbat egoten da abestietan norberaren bizitzatik, zenbat, inspiraziotik, nik ere, idazten ditut abestiak, eta batzutan zure partetik, zure biografiatik tiratzen dezu, gertatu zeizun zerbaitetik, eta beste hori osatzen dezu, azkenean fikzio eta realitate nasketa bat izaten da. Askatasun hori dugu, baina ez gara erabat libre geu gara, eta guk bizi duguna hor dago. Ondo dakizu ez. Eta kasu honetan ere, egan, kasu honetan 80-marrekoa ni, 80-marreko gaztea ere, 80-marreko bibalaren historio kutxuna ere niretzat. Gero polita da jendeak nola asmatzen duen bere historia propioa abesti bakoitzarekin, ez da? Bai, hori da, nik uste dut hori dela polita. Zuk zerbait sortu eta gero jendeak bere egitea, ez? Gauza hundia da hori bai. Dudari gabe. Bueno, beste sorpresatxo bat daukagu peio. Sorpresa? Bai, nik uste dut pixka bat, baiet, ez da? Normalean atzean egoten den persona bada, eta ez kamararen aurrean, gaur kamara aurrean jarriko dugu, pixka bat abertze kontatzen digun, sekretutxo kontatzen izkigun, Artzai. Jode, animetu itzen? Ostia! Ez da kamaran agertu zalia, ez da? Ez. Beti atzean, beti lantalan, eta harritzen da bona animatzeak. Bai, egia esan nahiago izaten dut kamaraz atzera egonez, eta orduak eta lana dedikatu. Zein izaten da zure lana Artzai, hemen jendia pixka bat jakiteko ze funtzio betetzen dituzun? Bueno, hemen gure lanean aspektu asko lantzen ditugu, ez? Bisualena agian kontzertuak istearena da, baina gero, nizakit editorialarekin hitz egiten dugu, musikariekin harreman asko daukagu, lantaldearekin asko hitz egin behar dugu, marketingaren inguruan ere hitz egin behar dugu, atal asko ikutzen ditugu, ez? Ikusten ez direnak, eta ordu asko eskaini behar dizkiogunak, ez? Zentzu horretan, zeta proiektua nahiko berezia da, ez da? Ze gauza berri asko edo guretzat, behintzat, edo niretzat, berriak direnak, aspektu asko ditu. Nola da zetakeen proiektu hau? Zetakeko lan egiteko modua ez da ohiko talde batena bezala, ez? Gu adibidez, astero elkartzen gara Josebarekin, lehen hitz egin duguna, ez? Iratxerekin eta Peiorekin, Lauren artean, eta brainstorming izugarriak izaten dira, eta denbora guztian ari gara bilatzen, ez? Nola harritu jendea, zerrekin inpaktatu, gauza berriak egitea, eta orduan exigentea da buru aldetik, ez? Denbora guztian bagaudelako pentsatzen zer egin, nola handitu, eta nola ez, beste publiko batzuetara iritsi, ez? Oso proiektu zaindua da, ez da? Koherentzia bilatzen du, estetikan, edukian, pixka sorpresiboa izatea ere bada zetaken ezaugarri bat, ez da? Bai, hori da, ez? Horre adibidez, Iratxek lan asko dauka, eta kulpa asko ere bai, ez? Iratxe reparaz. Familiakoa.
Iratxe lan izugarria egiten du, eta hor dago jotake 24 orduz, 24 zazpi, gelditu gabe, zer pentsatu, buelta bat eman, dena zalantzan jartzen denbora guztian, ez? Ez gara konformatzen lehendabizikoan ateratzen denarekin, baizik eta gero brainstorming potenteak egiten ditugu ere bai, igual inguruko beste jende batekin, ez? Pandako beste jende batekin, oso politako jendearekin, harremanetan jartzen dugu, ideia nagusia agian guk ateratzen dugu, baina gero brainstorming hori handitu egiten dugu, zabaldu egiten dugu, eta eztabaidatzen dugu, ez? Ez dago alazar esaten den bezala dena egina, ez? Osea, ondo pentsatua eta 1000 buelta emanda, eta... Konturatzen naiz hemen hartzaren presentzia, hor, zera hartzai, panda eta oso polita. Hartza bastar guztitan hori da. Bueno, bukatzeko hartzai, nola da Peiorekin lan egitea zeintzu dira bere ezaugarriak, orain ez du lantzuten, ez da enteratzen ezertaz. Peiorekin lan egitea oso exigentea da, baina oso positiboa. Eta gu oso gustora gaude lan hori egiten, orduan exigentea izan arren asko betetzen dizun lan bat da, ez? Orduan egunak pasatzen dira korrika eta presaka, eta hostia, eta pasada egun bat, eta beste bat. Baina berak asko zaintzen du, ez? Lehen esan du, gehiago zaindu behar duela lantaldea, baina asko zaintzen du, asko mimatzen du, eta orduan zentzu horretan, gozada bat, beti ditu ideia berriak, eta guri ere autoexigitzen digu, ez, hor egotea, eta gozada bada. Zuk nola definituko zenuke hartzai? Nik hartzai, askotan esan dut, kontzertuan da esan izan dut, kontzerturen batean edo beste, txarrin jotzeko aukera izan genuen bere herrian, ni Arbiztorra bera txarriarra, txikitatik... Derbi. Txikitatik ezagutzen gara, eta gure familiek ere harremana dute. Baina egia esan hartzai izan da sorpresa oso potente bat, oso handi bat. Hartzaiek lan asko egin du Gatiburekin, erabaterarekin egiten du gaur egun noski, oraindik, eta beste talde pila batekin, errepidean ibili da, Tope Ramosen ere txapeldu bat bezala, eta gaur gurekin dago, egunero hor etengabe, eta da, egia esan, lujo ikaragarri bat, hartzaiekin lan egitea, bai. Eskerrik asko, hartzai. Artista. Hostia, animatu da, Ez tezu... Nivel. Podere gutxi. Hartzai hemen kamara aurrian jartzeko. Bai, hostia. Vale, hemen prestatuta geneukan. Urrengo abestia, entzungo dugu, Peio ondo iruditzen bazaizu. Ez da abesti berezi bat, Bai. Eta berrietako bat. Bai, lasaia, ez? Ea, ze iruditze zaion jendiari. Zutondoko kantua. Liburuskazar bat besaulkian aitona eskuzidatzia gorde zituen bizipenak hilezko kaligrafia bilobak emandako besarkada 2007an amonak esandako maitasun hitzak azken armasaietan betirako dira zutondoko kantuak elkarrekin minutuak bakardadearen onenean zizelkatua azken abendua momenturik utxalenak markatuz Bueno, Peio, oso berezia egitezek kantu hau, oso intimoa bezala. Eta esango nuke zure kantu askotan dagoen konstante bat, edo zure zetaken identitatearen konstante bat. Partikularitatea, identitatea, bertakoa, lurra, jatorria, oso presente dago beti zure kantutan, musika elektronikoa, universala, noski, musika guztiak bezala, baina
egiten duzu musika aire berriak bilatzen dituzu, baina gero badago kostumbrismo punto bat, badago sustrai bat konstantea, zutondoko kantua kontzeptua bera, ezta? Musika elektronikoakin deigarria egite zaizu tondoa eta musika hau biak batean berezia da. Nondik dator hau, Peio? Ez dakit, nik uste dut hori bilaketa bat dela, ez? Igual denborarekin eman dena, eta nik uste dut deskribatzen duzun talka hori hau bera dela, ez? Igual ni Londresera joan nintzenekoa, edo nik orduan, jendeak uste dut igual ni Londresera joan nintzenean orduan erabaki nuela musika elektronikoa egitea. Eta ez, aldrebes da, berez, nik uste dut Londresera jo nuenean ikusi nuen, sentitu nuen hemengoarekiko, nirearekiko, herriarekiko, eta igual kostumbrismo hori admiratzen hasi nintzen, ez? Miresten hasi nintzen, ara jo nuenean, urrunera joan nintzenean, ez? Eta agian elektronikarena programatua zegoen aurrera gotik, esan dut, elektronikaia burua nuen Londresera jo aurretik. Harrek egin zidan ona burua eta ideiak berriz hemen jartzen, eta han ikasitakoarekin nahasten, eta hortik sortu da pixka bat nik uste dut unibertso hau, ez? Eta horien artean, zutondoko kantuak, ez? Justo. Altsasu, Beriain, Sakana, Aitonaren liburuxka, oso presente dago zure sustrai hori, familia, ezta? Bai, ala da. Uste dut, beti esaten duguna, ez? Unibertsaltasun horren bila jotzen dugunean abestiak idazterakoan, abesti utxalak idazten ditugu maiz, edo eta, ez? Saiatzen gara mundu guztia konbentzitzen, eta igual zerbait gauza generikoak idazten, uste dugulako horrek egingo duela geure musika jende gehiago gorengana heltzea, eta biztan da ez dela hola, nik uste dut jendeak berezitasuna nahi duela, ez? Eta proiektu hau behintzat, gustatuko zaizu gehiago gutxiago dena delakoa, baina behintzat berezia da, aizu. Arbizun sorturiko proiektua da, Argi eta Garbi, Nafarroako herri euskaldun batean. Ondo famatu dezu. Bueno, ez nik. Zu eskurdia. Bai. Eta zure laguna dela baita ere, eta beste hauek, ez da? Bai, bueno, eta Ola Sagarrek, eta Txistorrak berak, eta, bueno, Arbizu herri mugitua da, eta referentzia asko dagoia handik, ez? Eta nik uste dute hori ere gauza polita dela, ez? Aizauz, gu horrela gara, geure hizkuntza oso txikia da, eta geure hizkuntzan bizi gara, hau da egiten duguna, eta hau da geure proposamena, ez? Naturaltasunez bizi behar, nik uste. Uste dut jende asko unkituko duela kantu honek. Esango diazu, reakzioak azten zaizkizunean, baina uste dut ala izango dela. Eta hemen ere baditugu galdera batzuk. Esaterako, gazteleraz dago, baina kuriosoa da. Eta pixka bat igual hitz egiten ari ginen ari buruz da. Gazteleraz da kuriosoa dela esaten duz, euskerari buruz da. Galdera gazteleraz, euskarari buruz. Hori da. ¿Qué supone para ti cantar en euskera? ¿Por qué en euskera? ¿Qué es el euskera para ti? Ya, interesante pregunta. Es que estoy hablando a gustísimo con Jon. Y no estaréis entendiendo muchísimas de las cosas, o prácticamente la mayoría de las cosas que estamos haciendo. Muchas gracias por aguantar ahí. Pero de verdad que no sé, creo sinceramente que al final ZTAC es un proyecto muy fiel a lo que tenemos que aportar. ¿Qué tengo que contar al mundo? ¿Cuáles son mis particularidades? Que yo creo que es lo que hace a un proyecto interesante, ¿no? Pues mira, pues eso, lo que acabamos de comentar. Somos gente joven de un pueblo que se llama Arbizu, de Navarra, un pueblo vascófono, y con total naturalidad vivimos en euskera, y yo creo que al final crear un proyecto y querer llevarlo, querer ir a tocar a cualquier lado fuera de Euskal Herria también, y hacerlo en euskera es lo suyo, yo creo, ¿no? Esto es lo que tenemos que aportar. Es un idioma que habla menos de 1 millón de personas, y en un mundo cada vez más globalizado, pues esto es un factor diferencial muy interesante, yo creo, ¿no? Que hace que el proyecto tenga un valor que algunos valorarán y otros no, pero al menos es algo especial, ¿no? Por seguir con la persona que nos ha mandado esto, ¿no lo ves como una
barrera, sino como una oportunidad o como un plus, ¿no? Eso es. Según te entiendo yo. Eso voy. La pregunta es muy interesante, pero es muy abierta, ¿no? Entonces, me parece complicado, ¿no? Responder así. Pero sí, efectivamente, es lo que creo, ¿no? Es lo que creo. Muchas veces a mí la gente me pregunta eso, joder, ¿y por qué te cierras las puertas a solo cantar en euskera, ¿no? ¿Por qué te cierras esas puertas? Y yo verdaderamente no tengo la sensación de que me estoy cerrando ninguna puerta, sino que, bueno, no ninguna, sino evidentemente algunas sí te cierras, no seamos aquí, ¿no? Pero sí que te estás cerrando puertas, pero te estás abriendo otras muchas, ¿no? Y lo que dices, y la sensación que tengo es esa, que es que en un mundo cada vez más globalizado esto nos hace... Hay que buscar factores diferenciadores también. ¿Qué tengo que aportar yo aquí? Pues mira, joder, pues hablo y vivo en una lengua que habla menos de 1 millón de personas, que no mucha gente en el mundo lo puede decir, ¿no? Y yo creo que eso es lo que tengo que aportar. Entonces, sí, es una puerta que se abre también. Irekitzen denate bat, incluso. Te puede hacer más interesante, incluso, ¿no? Para a los ojos de mucha gente. Bai, hori da. Ikuste dute gero eta txikitasun komplejo hori kendu eta harro egon geureaz, eta honek ere ateak irekitzen dizkigula biztan da, ez da euskara berak. Oso ondo, aurrera ingo dugu. Ekin. Eta hemen beste kantu berezi bat, esango nuke, baita sonido aldetik ere aldakuntza bat ere badauka, ez da? Badauka, bai. Bueno, jarraitze zaituen jendeari, honek emango diola aire berri bat. Gaurko singela, gaur 12 aterako dena, eta gogoz. Akelarretan. Oso berezia peio, bizitzari kantu bat dirudi, ematen du, bueno, hau bukatzen denean kristona montatu behar dugu. Ematen du ez, kristona montatu behar dugu. Horti dator pixka bat, ez da? Akelarretan elkartuko gera, denbora galduaren seme alabak, badu gazte jende asko batez ere, badu sentsazio bat galdu dugu udara bat, galdu, ez da? Komila artean, baina bai. Eta astebururo, eta, bueno... denbora hau galtzen ari gara, baina hau gainditzen dugunean, hemen akelarre izugarri bat montatuko da. Horti dator, edo? Hori da, bestia. Ez dago besterik. Ez dago beste zer esaterik, esan dut nik nire kuadrillan sentitzen dudana. Hostia, la horrita, gamige, jokaztebu, bonto, Dios, eta juerraga eta bestia gora bera, ba. Baina, bueno, momentuz kontenitu behar, baina, bueno, abestia hortarako dago prestatuta, etorriko da, eta gogoz gaude egia esan gure juerragak egiteko, eta geure herritako festak, eta jaialdiak eta denak tokatuko da. Asko gustatu zait denbora galduaren seme alabak. Ze bada momentu historiko bat, ez da belaunaldi batentzat, danoi geldituko zaigu gertatzen ari den hau, gure bizitzaren biografian, krisi hau, ez da? Baina belaunaldi gazteentzat bada, ez da, denbora galduaren seme alabak hor etiketa bat badauka horrek, ez da? Bai, nik uste dut esan nahi dut nik asko armatu dut ja hortik, esan nahi dute juerga asko egin alizan ditut, nik 18, 19 meretzi, topera geunden, ez genuen mugarik, ez genuen limiterik, eta orain 18 urte dituenak limiteak eta mugak ditu, eta hori oso zaila izan behar da. Hori aguantatzea, hor barruan duzun hori aguantatzea, hostia, gogorra izan behar da, egia esan. Bai. Baina aurre ikusten duzu. Akelarre bat datorrela. Badator, argita garbi. Arriskutsua ere, aspektu batzuetan, ez dakit batun nondik aterako diren. Baina bai, badator, argita garbi. Kantu honekin dantza desente egingo degula iruditze zait. Ala, espero dut. Gogor joko duela iruditze zait. Geure tabernetan, adibidez, ez? Orain itxita dauden taberna guzti horietan.
eta badago persona bat, bueno, hemen kantu honetan evidentea da, perkusioa, oso bereziak, oso kantu etnikoa da, eta horretarako persona bat oso garrantzitsua da, zure taldean. Eta etorri mesedez, Leire. Kixo, Leire. Zertxalo bat, ongi etorri. Zer moduz? Ongi. Bakigu, belarri prest, eta hobizi hor zabiltzazu ere hizkuntzarekin ikasten, no? Bai, euskara. Oso ondo, zorionak eta animo horrekin. Animo. Bueno, Aquelarretan es una canción en la que la percusión tiene una evidente importancia, ¿no? Sí. Es muy rítmica, a mí me viene la palabra étnica. Sí. Bueno, ¿cuál es tu función en el grupo, Leire? Ahí te solemos ver en el escenario dándolo todo. Con las percusiones. Esta canción en especial me parece una pasada, es una orgía musical. Y en cuanto a percusión, hemos metido más étnico, pues igual djembés, tenemos la chalaparta que está siempre presente. Y sobre todo, bueno, lo peculiar me parece que Pello no está cantando. Entonces, pero metemos un elemento más que lo pide la canción, como es el trombón. Y bueno, la voz femenina de Selva Barón. Y bueno, las percusiones, yo creo que esto va a ser una fiesta que estamos deseando tocarla ya en directo. Tiene toda la pinta. Sí, y que la gente lo disfrute con nosotros. Ahora, pues bueno, sentados, pues hará lo que se pueda, pero en cuanto podamos ya se pase todo esto va a ser un temazo. Sí. Muy bailable. Se va a cantar a grito pelado y se va a bailar. Sí, eso es lo que queremos, que la gente disfrute. Van a saltar caderas. Sí. Bueno, ¿qué tal te encuentras en el proyecto ZETAC? Desde que empezaste con Pello, vemos que la percusión son percusiones especiales, digamos, también, ¿no? Composiciones especiales, música electrónica. ¿Cómo va? Bueno, yo estoy súper contenta con el grupo. Tenemos un rollo muy bueno. Me tratan muy bien. Yo les trato bien también, Y nada, pues las percusiones me gusta mucho porque es un proyecto que no había hecho. Siempre he estado tocando la batería, y el tener la oportunidad de tocar percusión, la chalaparta, todo tan electrónico, pues me abre un mundo que no había experimentado, y la verdad que estoy súper contenta con mi papel dentro de ZETAC. Y con ilusión con el nuevo trabajo y para tocar las nuevas canciones, ¿no? Por supuesto, sí, muchas ganas de llevarlo al escenario porque se nos ha quedado los conciertos que no hemos podido hacer, tenemos muchísimas ganas y esas ganas están que quieren salir ya. Bueno, badakizue, hemen gogoa dago. Notatzen duzu, ez? Berak baduela que se te nota otro aire. A ti. Artzai estaba todo nervioso, como es normal, porque no está acostumbrado, pero tú estás más acostumbrada también a estar delante de la cámara, ¿no? No, pero es que Leire tiene un canal de YouTube también, ¿no? Sí. Dejaremos aquí el enlace en la descripción, el enlace del canal de Leire, porque toca la batería que te mueres, aparte de las percusiones, por supuesto. Y ahí podéis cotillear absolutamente todo. No, yo creo que Leire es una persona que está aportando, creo que está aportando al proyecto más de lo que ella es consciente de que está aportando al proyecto. Es mi sensación, no sé. Y me da la sensación de que se está soltando cada vez más y no sé. Sí, estoy muy a gusto. Sí. Desde luego. Maravilla. Barkatu. Eskerrik asko, Leire. Aurrera euskerarekin eta taldearekin, noski. Esker, majísima. Laizter arte. Pues hori, utziko dugu hemen sartu behan... Bota detura. Bota duzu. Laizter botako dugu dena. Sartu behan eta horre deskripzioan duzu bere kanala. Jarraitu eta eman kampanitari eta gauza horiek. Inbar diren gauza horiek, bai? Makina bada. Bueno, Pello, bukaerara iristen ari gera eta... Hemen kantu berezi hori, hainbeste entzun deguna, itxialditi sortua, jendea bere bideoak bidalita osatu zenutena, eta jende askoren ahotan zegoen esaldi hori itxialdian ginenean, ez da, zeinen ederra izango den, hau pasatzen denean, hau bukatzen denean, orain komentatzen ibili gerana, entzun dugu pixka bat, askotan entzun dugu, baina diskonen parte importantea eta diskoari izena ematen diona, zeinen ederra izango den lana. Hala da.
Zeinen ederra izango den Eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten Muxu bat larrunen Garagardo bat zerura eroritakoen omenez Herri txikietako festetan Esnatuko bagina biak Dantzatuko genuke plazetan Sekula santan ez bezala Eta kantu bakoitzean Utziko genuke eztarria Azkenengoa bailitzan Edota denetan lehenengoa Zorionekoa Asko entzun dugu ja, Gehiagin entzun dugu ja, Bai, askotan entzun dugu. Gogoratzen bazera, atera zen egunean, nire alaba txikiarekin egon etxean, eta bera jarri zidan. Abestia, behitu, aita Peiok kantu berri bat atera du. Ez da hain txiki alaba, 18 urte bat ditu, txikiena da, biletan, eire, eta entzun genuen unkitu egin ginen, gure itxialdian ginela, eta nire idatzi ere. Eta idatzi genizun, eta bere alaba nola konektatezun gure emozioekin kantu honek. Oso sentsazio berezia. Bai, lehenengo tarikoa izan zen abestia atera eta mezu asko iritsi zaizkidan egun eta aste horietan, eta zuena ere lehenengo tarikoa, eta bueno, zuen aldetik iritsi zenean, eta zuk ere esan zen idanean zer sentitu zen nuen, eta bar, posik gano, hostia. Igual, ez, tekla moduko bat jo dugu, ez, antza. Nik uste baietz. Bai. Zu sinisten, iratxe ezin izan da etorri gaur gurekin, ez dut sinisten, ez duzula bideo bat hor iratxerena. Esan nahi dut. Azke esan dugu lehen bukaeran etorriko zela krema. Bai, bale, bai, ez? Eta baitu azkenengo pare bat sorpresak edo bueno esatekoak gure ikusleri, eta bai. Esan nahi dut, abestiontaz hitz egitea iratxetaz hitz egin gabe pixka eta egiten zait, eta horregatik esan nahi dut. Bai, ez? Orain entzungo dugu, oso ondo eman didazu paso. Nola zenekien sorpresa? Ez, zenekien, baina suposatzen nuen, badakit ezin izan dela etorri gaur, lanean dagoelako beste proiektu batekin eta bart, esan dut, hombre, iratxatera beharko da, eta bideoak aritzarete eskatzen, niri ezer kontatu gabe, suposatzen dut. Iratxe reparaz, pieza klabea zure proiektuan, eta hemen bere bideoa. Kaixo, bueno, zeinen ederra izango den diska, izan da zerbait hain momentukoa, hain emozionala, ez? Eta hain bizia, duela hilabete batzuk esango baligute zetakek diska baterako zuela, ez genuke ulertuko edo sinistuko, ez? Baina ikusi dugu azkenean modu naturalean, guk hasieran, bueno, abestia atera genuen, zeinen ederra izango den, eta ez genuen pentsaz jarraituko genuenik kontzeptu hori lantzen, baina hartu gara gizarteak behar duela eta gizarteak eskatzen zuela, ez? Eta guri ere. Azkenean zerbait naturala da, 2008a erokeri hutsa izan da, eta guretzat izan da urte hau kanalizatzeko modua, ez? Eta ikusi dugu jendeak hori ere berdina sentitzen zuela. Azkenean musika hori da, ez? Musika da bizitzako soinu banda eta emozioak eragiten dizkizun zerbait artea, ez? Eta, nire galdera Peiorentzat da, zer izango da zuretzat bene-benetan ederra? Bene-benetan, Txaiguzu. Bene-benetan, Iratxe galdetzen badizu, benetan erantzun behar duzu, egiten zait, Iratxek niri galdera bat egitea, esan dut egun puta guzti elkarrekin gauden. Nunbait dena ere ez dizu galdetzen beti. Hau galdera polita indizu. Zer izango da ederra. Iratxek beti egiten dizkit galdera asko. Asko. Horre behartze zaitu erantzuna bilatzera. Berak erantzuna dauka, niri galdera egin aurretik. Eta kasu honetan ere, nik uste dut lehen aipatu dugunarekin lotuta, Iratxeri dagokionez, esan, ja palpablea da, bistan da, ez? Aurrekoan ere sarietan, gaztea sarietan aipatu nuen bezala, proiektu honen oso parte da, eta zein ederra izango den lan honetan, baina bestian disko osoan hartu ditu ja galones esaten den bezala, ez? Eta, ezinbestekoa da, eta kontzeptuaren atzean,
modu batera da bestera, berak ardura handia dauka, ez? Eta berak gidatzen du pixka bate, maiz volantea hartzen du, proiektu honen volantea ere hartzen du, eta ezinbestekoa da proiektu honetan, ez? Eta galderak ez ditu egiteagatik egiten. Zuzendari artistiko moduko bat da, ezta? Baina sormenean dago burubelarriera bat. Esan nahi dut, zuzendari artistikoa baino askoz gehiago da iratxe. Bai, horrela hasi zen, eta funtzio hori ere betetzen du, ez? Baina harago doa, inongo zalantzarik gabe, ez? Eta ze izango da ederra benetan, galdera ona da. Benetan ederra badakiz izango den, eta ez daukat inongo zalantzarik, esnatzea, lagunen mezu bat izatea, maizaren mezu bat, eta bernan gaudela, ez? Adibidez, ni berandu, ohi bezala, ez? Berandu, lagunekin kedadara, baina, bueno, lagunak tabernan ja, kafetxo bat hartzen, igual aldabiden gozaldu edo ez, kotxe hartu eta Arabalderan bentorron gozaldu elkarrekin, kuadrilan, handik Bizkai aldera jo, musikara iritsi, musikako gazteguna, ekaina hasiera aldean, ara agertu han bazkaldu, bertako jendearekin, musikako jendearekin, geure kuadrilla baina bertako jendea, arratsaldean hango muxapelketan parte hartu, nik ez dut parte hartzen ez dakitelako musean, baina bueno, Ezkurdia eta denak horri biltzen dira, Maiza, Joseba denak musarekin bueltaka, arratsaldean kontzertuak hasi, juerga, akelarre handi bat, askatasuna izango da ederra, ezta? Baina detalle horiek egiten dute azkenean horietaz oroituko gara hil aurretik, ez zer geratuko da azkenean, horiek geratuko dira azkenean nik ustez. Eta orain ditugun muga hauek guztia gabe, azke ibili, azke sentitu, azke mugitu. Bai, mesedez. Behar dugu, egia esan da zerbait oso benetan ederra izango dena, ez? Duela urte bat, gauza oso simplea, lagunekin elkartu eta aldabiden arbizuko txistorra eta gazta pixka jatea, gauza oso basikoa eta ohikoa eta igual utxala guretzat, une horretan, eta orain benetan ederra izango dela sinisten dut, hori, gertatzen den unea, ez? Momentu zeinen ederra izango den da disko hau, zure lan berria, Zetaken lan berria, zuen lan berria, lan kolektibo baten emaitza, esfortzu handi baten emaitza, detai askorekin oso zeindutako produktua ikusi dugun bezala eta ilusio handi bat zuzenekotan erakusten hasteko. Azkar ea gai zeran kantu bakoitza hitz batean edo lautan esateko zer den hitzeman. Hitzeman konpromezua da eta konpromezu konstruktiboa. Zer geratuko da azkenean? Desesperazioa ere, ez? Pixka bat hausnarketaren markoan, baina desesperazioa ere. Egan. Askatasunaren bilaketa. Sutondoko kantuak. Nostalgia, aitona, amona, aitite, amama. Akelarretan. Juerga eta dantza eta txupituek eta zerbezak barra. Vale, nahiko. Zeinen ederra izango den? Bueno, denon itxaropena eta denok batzen gaituen ideia une honetan, ez? Geure heldulekua, geure ametsa eta geure itxaropena. Bukatzeko Peio, baduzu gure ikusleentzat, hemen montatu dugun partikulari... Bai, noski. Txiki hontan denentzat zerbait, ez da? Bai, esan orain, berehala, 12an, Akelarretan aterako dela, geure diskoarekin bat eta dena, baina Akelarretan horri izango da, jendeak zeuek bidalitako irudiekin, oso abesti berezia, ez du nik horra besten, orduan nahiko, bueno, Zetaken markoan ere berezia da, ez? Eta guretzat, egia esan, gogoi karagarriz argitaratzen duguna bestia da, Akelarretan, ez? Eta orduan, zozketa bat egiteko asmoz etorri garen honetan, zozketa honetan, ez dakit zer dagoen, horrelako 5 dira berez, ez? Kamiseta, diskoa bat, bestea ere, gaurkoa, ez da? Zuen mobidita guztiak. Bueno, horrelako bat irabazi nahi bat duzu, gustatuko litzaigukena pila bat da irakurtzea, nola imaginatzen duzuen zuen askatasunean lehen akelarre hori, lehen juerga hori, lehen jaialdi hori, lehen dena delakoa, zein da zuen akelarre, zein izango da zuen akelarre perfektua, ez hori da pixka bat galdera, ez? Eta galdera horren erantzuna
ez jarri orain txatean, ze txata hemen dago, hemen emezu guzti hauek azaltzen ari diren txata honetan, baizik eta hau bukatzen denean, retransmisioa bukatzen denean, refreskatu, sartu berriz bideo honetan, eta komentarioetan jarri. Hor irakurriko dugu, zeuen istorioak irakurriko ditugu, zeuen akelarre perfektu horiek irakurriko ditugu, nola imaginatzen dituzuen, eta 5 originalenei oparituko diegu pak moduko bat. Laburtuko dut, y también por respeto a todos los que estáis ahí aguantando una pedazo charla de estas en euskera, nada, que vamos a hacer un sorteico. Vamos a regalar 5 packs a la gente que... Bueno, para ello queremos que nos contéis cuál sería vuestro aquelarre perfecto, cuál es cuando una vez que seamos libres y podamos hacer lo que nos dé la real gana, entre comillas, ¿no? ¿Cuál sería vuestra fiesta, vuestra juerga, vuestro festival, vuestro día, vuestro plan de liarla perfecto? Y a los 5 más originales pues les regalaremos este pack. Ponerlo en comentarios, refrescad la pantalla cuando termine esta retransmisión y ponerlo en comentarios, por favor, que si no se queda eso súper vacío luego. Todo Dios escribiendo en el chat y nada en los comentarios. Vale, así que ahí estaremos atentos, set originales, bai, egurra. Eta mila eskerrik asko, zuri ere. Peio, placer bat, gozada bat zurekin egotea, eta eskerrik asko, lagun bezala nago hemen, eta zuri, nola ez, sortzaile errespetatu bezala, eta bueno, nire mirespen guztia duzun horretan, gainera ere lagun, ez? Gizu askotan esaten dizute asko ikasten dedala zurekin eta zuekin, eta, bueno, placer bat, eta eskerrik asko ikusten gaituzten guztiei ere bai. Eta, bueno, urrengoan ja, zuzenekotan elkar topatuko dugu. Akelarretan. Deno batera, zuek, zu, ni, biok, eta Artzai, Leire, Iratxe, Joseba, eta denak. Eskerrak eman, Kristo guztiari, disko honetan, orain arte, involukratuta egon den jende guztiari, disko honetan ere, bandari oso politari, noski, gaur ere txokoa eurek eskaini diguteta, eta zetaken markoan, eta zetaken inguruan lanean diarduten eta diardugun guztioi eskainia disko hau noski. Besarkada erraldoi bat, eta laizter arte jendiak. Eta eskerrik asko zuei, hortza beten guztioi. Horiei esker bai gaude gu hemen, eta horiei esker egin dezakegu egiten dugun guztia. Laizter arte. Besarkada hundi bat. Ondo izan. Eurra. Aio.